Grabatzen ari garen unean gaueko 11:26 minutu igaro diren honetan, Peñak eta Bikuñak, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenaren aurka atzo Barakaldon jokatu zuten Masters CaixaBank txapelketako lehen jardunaldiko bigarren norgehiagokaren analisi egingo dugu. Garaipena favoritoentzat izan zen, Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenarentzat 22 eta 21 emaitzarekin, gogoratuko dugu Jon Ander Peñak San Fermin torneoko binakako finala jokatu zuela, lauterdikoa ere, sekulako boladan iritsi da Masters CaixaBank txapelketa honetara, Inigo Bikuñarentzat aukera zoragarria zen gaurkoa, Zabaletaren ordez, Mari Ezkurrenaren aurka eta lengoan Diario Basko egunkarian egin zioten elkarrizketa batean ere irakurri genion nola bere ibilbideko unerik gozoenean edo sentitzen zen eta ez zuen atzo aurkako argudiorik aipatzeko ezer utzi. Bestalde Peio Etxeberriak San Fermin torneoko finalaren atean geratu zen, Altuna eta Martijaren aurka galdu egin zuten eta Mari Ezkurrenak Peñarekin batera binakako San Fermin torneoko finala jokatu zuen. Partidak gauza asko eduki ditu, gauza asko, emaitzak ere horixe dio, 22 eta 21, oso estua, eta, hasieran batez ere Peio Etxeberria ikusi dugu sekulako erakustaldia ematen, baina batez ere Inigo Bikuña aipatu nahiko nuke esan dugu, berak ere esan zuela bere ibilbideko unerik gozoenean sentitzen zela une honetan, eta horixe erakutsi zuen atzo, batez ere gozatzerako garaian, hau da, ez da erraza, Jon Mari Ezkurrena bezalako pilotari bati aurre egitea, asko bortxatzen duen pilotaria da, lauterdian hartzen duenean ia pilota guztiak gozatu eta errebote inguruan jartzen ditu, eta ez da erraza, ari eustea, baina Inigo Bikuñak eutsi baino gehiago egin dio, tarteka ere bizkarra erakutsi dio, eta hasieran, egia da pilota batzuk galdu dituztela, baina orokorrean hasiera oso berdindua izan du partidak, esango dugu, espero baino berdinduagoa gainera. Gerora baina Peio Etxeberriaren erakustaldia hasi da, hiru tanto segidan egin ditu, sekulako erremateak, denak ere bi ezker gantxo, beste bat kontraerasoko jokaldi batean erabat Peña engainatu eta nik uste ikusten ari ziren guztiak bera ezik engainatu egin dituela, eta benetan partidaren fase hori oso garrantzitsua izan da. 12 eta 8 iritsi dira lehen etenaldira, eta gainera lehenengo zati horretan Jon Ander Peña oso galtzaile ikusi dugu. Galdera ikur bat zen, Jon Ander Peña gaurkoan nola arituko zen, azken finean gogoratu behar da, azken denboretan atzealdean laguntza edo izan duela, Mari Ezkurrenarekin jokatu du, aurreko partida batzuk ere atzelari jotzaileekin jokatu izan ditu, eta bazen horre inkognita txiki bat edo, baina berehala askatu ditu zeuden zalantza horiek, eta esango dugu naiz eta pilota batzuk galdu, orokorrean bizi ikusi dugula Jon Ander Peña, eta hori ere oso garrantzitsua da Tolosarrarentzat aurrera begira, batez ere txapelketare aurrera begira. 12 eta 8 aurreratu dira, gerora berriz ere joan egin dira, Peñak asko galtzen jarraitu du, Mari Ezkurrena atzean, etzen hain nagusi, etzen bestetan bezain nagusi, baina bai nagusitasuna erakusten zuen, alere Bikuñak ongi eusten zion, baina Peiok oso ongi eraman du aurrean norgehiagoka, eta Peña saiatu da, tanto batzuk ere egin ditu, inspirazio apur bat etorri zaio, eta beste gauza bat ere aipatu nahiko nuke, eta da Etxeberriak eta Mari Ezkurrenak erakutsi duten komunikazio oso ona erakutsi dute, ia tanturo ikusi ditugu nola elkarrekin hitz egiten zuten, batez ere partida hasieran, ez dira elkarrekin profesionaletan behintzat uste dut sekula jokatutakoak, enpresa ezberdinetakoak, izaki eta abar alakoak askotan gertatzen dira, Masters CaixaBank txapelketa honetan, eta Peio Etxeberria eta Mari Ezkurrenarentzat ustez elkarrekin profesionaletan
euren lehen norgehiagoka zen, eta benetan hasieratik nola komunikatu diren eta oso interesgarria iruditu zait zalantzarik gabe. Eta azken denboretan ez gabiltza polemiketatik aparte, eta Peñak eta Bikuñak 13. tantoa egin dutenean, 13 eta 18koa, 18 eta 11 aurreratu dira bigarren etenaldian, esan dugu Peña, naiz eta tanto on batzuk egin dituen, asko galdu du, Peiok oso ongi jokatu du aurrean, atzean ere Jon Mari Ezkurrenak pilotaka ederrak eman ditu, eta horrez gain berme handia erakutsi du, eta 13 eta 18ko tanto horretan partidako lehen polemika iritsi da. Kasu honetan, Jon Mari Ezkurrenak atxikia eskatu du, Peñak bolea indartsu bat jo du hirugarren kuadrotik ezker hormara, gero tantoa amaitzean, gainera tantoa gorri erori da, eta amaitzean epailearen gana joan da, aiesta epailearen gana, eta atxiki eske edo, eta Peña aserretu edo halako partidetan halako beroaldiak eta tentsioak askotan gertatu ohi dira, tentsio handia baitago, pultsazioak oso altu daude, eta hor eduki dute ikamika bat Peñak, Bikuñak eta Mari Ezkurrenak, eta horrekin pentsatu genezaken behar bada Jon Mari Ezkurrena partidatik irten zitekeela, eta egin batean gertatu zaio, alere eutsi dio, gero 21 eta 16 aurreratu dira, hor jada bazirudien partida erabat amaituta zegoela, naiz eta Peñak bigarren zatian hobeto jokatu duen, Peio ongi jokatu du, Mari Ezkurrena ere nagusi zen atzean, esan dugun bezala, eta gero Peñak hilala bizi jokatu du azken tantoetan, eta hor tanto batzuk atera ditu, eta gainera 19 eta 18 eta 21 zioa zela okerrezpa naiz, Jon Mari Ezkurrenari berriz ere atxikia eman diote, atzean defentsako pilota batean 5. kuadrotik kolpea tira dio, eta atxikia eman diote, eta nik uste hemen geratu egin behar gara, ze hausnarketa bat merezi du honek. Lehengoan esan genuen, Mari Ezkurrenaren atxiki hori San Fermin torneoan azken tantoa izan da halako final batean, ez? Pena handia izan zen, finala hala amaitu izana, baina iruditzen zait epaiek nabarmen ikusten baldin badute atxikia eman dezaketela, baina iruditzen zait horrek ere konfrontazio handiak ekarri ditzakela, eta noiz eman, noiz ez oso atxiki gutxi ematen dira, eta normala iruditzen zait egin batean Mari Ezkurrena ere aserre egotea, hor gero gainera aulkia jodu, Oribe epaileak arreta deitu dio, oso bere honetik irten da zegoen Mari Ezkurrena, azkenerako 20 berdindu dute, baina Mari Ezkurrena jada partidatik erabat irten da zegoen, mentalki eustea ere etzen erraza izango beretzat, Peio ere irten eginda erabat partidatik, ez du protagonismorik izan azken tantu horietan, Peña oso ongi ikusi dugu, Bikuña bikain, baina azkenerako Inigo Bikuñari gora joan zaio pilota bat, eta 22 eta 21, favoritoek partida oso zail bat atera dute aurrera, polemikarekin, iruditzen zait enpresek honi buruz hausnartu beharra daukatela berandu baino lehen, bestela hemen astero atxikiak eskatzen egongo gara,